Stop. Txibidon, zelgatik jarri duk xarata hori? Himnoa. Aixue. Nik ezagutzen dut beste bat, asko xas, politagoa! Seiru ditzen, polita, hau xe da himnoa, ondo entzun dudan, hau itenak atletik xalea dara direla. Ez da posible. Ea. Barakaldon gaude, ez da? Zuek ezagutzen alduzue Javi Clemente? Orduan, Nongo da Javi Clemente? Beraz, hau etena dituk, Erreal Xaleak. Eta gainera, Erreala asko sobea da. Orain azkeneko baladan, disimulatzen ari da, señor ofenditzeko, baina dudari ez da. Ze? Oita iruse? Oita iru kopa? Kopela txibidon, horren beste edaten baduk! Oskortu egin goiz. Txapeldun kopa hogeita iru irabazitu zuela. Zuek irabazitu zue, hogeita iru katilu. Eta guk ordea, biliga eta txoritokietako torneoa. Nahikoa. Zer gabiltza, betiko moduan, Erreala eta atleti eta Erreala. Baina zenbat aldiz esan behar dizuet, anai arreba artean ez dago horrela ibiltzerik? Anai arreben artean, jo. Txiribiton ez da nire anaia. Horben zela, nire arreba ala. Esan nahi dut, Mirri eta Txiribiton, euskaldunon artean, futbola dela eta onela ibiltzea ezinezkoa dela, ez dugule ibili behar. Denak dira, biak dira onak, biak dira maitagarriak, bai Erreala eta bai Atletika. Ados? Bai, konforme, ikusten Txiribiton, konforme, Txiri. Baina Erreala pixka bat obea, Badakit, Atletikak hogeita ez dakizen bat kopa irabazi dituela. Hogeita iru katilu esan diat, eta behin originala irabazi zuten. Eten meserez. Begira, persona jakintxuak onelako egoeratan ezagutzen dira. Zuek biok Mirri eta Txiribiton, baldakizue nortzen Salomon. Ba, Salomonek onela era honetako egoeratan, egokieratan, arrek erabakiak hartu behar izaten zituen. Jo, ez du balio! Ez du balio! Salomon errege baldin bada, seguro Txiribitonen alde. Iengo duela. Salomon, zantun Mirri, Salomon. Salomon. Begira, gauza bat egingo dugu beraz. Ni atezain jarriko naiz. Ni atezain? Bai, ni atezain jarriko naiz. Eta zuek biok penalti bana botako didazue. Za! Hori da. Gola sartzen didena... Zer? Za! Bai, gola sartzen didena hori izango da onena. Adibidez, Txiribitonek sartzen baldin badit gola, Atletika izango da onena. Eta... Mirrik sartzen baldin badit. Gola, Erreala izango da. Honera. Konforme,
Mirri da Txibiton, zoazte meserez, ekarri, atea eta jantzi futbolari jantziak. Horren ikusiko duk zer den kalitatezko futbola. Ikasi! Nik ere atezain jantziak jarriko ditut eta baloiak ekarriko ditut. Entzun ondo, baloiak ekarriko ditut. Kontu zibili. Baina bitartean, eta esango diot, isiarri esango diot, ea berak izan nahi duen epaia, arbitroa. Bitartean, hau dena egiten dugun, prestatzen dugun bitartean, koreografia polit batekin utziko zaituzte. Bum! Bum! Thank you.
devenir champion des mondes de football. Devenir champion des mondes de football. Devenir champion des mondes de football. Denak prest? Za! Za! Horain? Orduan zer, hasiko gara? Bai, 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 bai. Zuek animatu egin behar dituzu, eh? Badakizue, Errealaren alde zaudetenak, Mirriri oio egin, eta Atletikaren alde zaudetenak, Txiribiton ia nola egiten duzuen! Mirri eta Txiribiton, Real eta Atletik! Gora Erreala eta gora Mirri! Hasiko gara orduan, badakizue, lehenik Txiribitonek egingo du txute, eta ondoren Mirrik. Bat, bi eta hiru! Ai, Txiribiton, ze bihotz honeko azaren txingurria apartatu du. Osongi, bat, bi eta hiru! Estop, estop, Txiribiton, Txiribiton! Mira, beste txingurri bat xaukor. Beste txingurri bat. Bena izue. Hone konzentrazioa galdu arazi nahi zidan, ze uste duzuen. Txutea egitez duena kanpora joango da, eh? Beraz, bat, bi eta hiru. Horain ikusiko duzue, zan dizue, kalitatezko futbola. Ea misin fu, eman pitu bari. Bat, bi, eta hiru. Ni banoa hemendik gauzak okertzen ari dira eta. Errengiatu nauk, Txiribiton, errengiatu nauk. Begira honetan bintzat, berrintxoa gaituk biak erren, biak oju. Hau ire trampa bat izan duk. Txiribitonen trampa bat izan nau. Ez, Mirri, ez. Mai! Nik neuk egin dizue trampa, Mirri eta Txiribiton. Hauek ez baitira baloiak, hauek harriak dira, harritzarra hundiak. Baina, zergatik jarri dizkiuk horren baloi gogorrak, arriskoak? Ba, esango dizue zergatik, zuen buru gogorrak bezain, arri edo baloi gogorrak merezi zendituztelako. Kaskagor galantak zaretelako biak, Mirri eta Txiribiton. Hau, Txiribitonek irrua izan duk, ez duelako aitortu nahi izan? Erreala Atleti baino asko sobea dela. Hori ez da egia, Mirri, hori ez da egia. Hemen argi-argi frogatu da, gaur biak berdintxuak zaretela. Bai Atletik eta bai Erreala. Baina ez diat esan, ez diat esan, orduan zinda Euskal Herriko talderik onena. Ba begira, egia esan denak dira oso onak. Baina Mirri eta Txiribiton, Atletik eta Erreala zale zaretenez, ba, ni neu Osasuna eta Alabez zare naiz. Gora Osasuna eta gora Alabez! Nahikoa futbol eta antzerako kontuak izan ditugunez. Orain beste zerbaitetara jo behar dugu, balduzu egure barrebusa ikusteko gogorik. Esango aldiogu sartzeko. Betor barrebusa! Betor barrebusa!
Eta nik nortzu diren jakin nahi dudan, ez? Txikito honi urbilduko natzai hori, akonta iguzu. Naizik eta unire aita Carlos. Eta nungoak zaretezuek? Barakaldokoak. Beraz, Barakaldokoak eta kontu txikiak esan zale altzarazu. Bueno, ba entzun ditzagun. Nire aita Carlos deitzen da, 45 urte ditu. Oso jatorra da, baina burua, ez dugu oso ona. Beste egunean adibidez, garbantxuak zuan utzi zituen eta ama lanetri bilatzera joan ginen. Etorri ginenean, garbantxuak erreak zeuden, beltza, eta beste janari bat prestatu behar izan genuen. Ama bronka bota zion, baina eta aitak esan zuen berak ezekiela utzi zituela garbantxuak zuan. Carlos, egia alda guzti hori? Bai, egia esan. Bai. Egia esan behar du. Eta garbantzuak erreta zeudela ohartu zinetanean etxera itzulitakoan zeinek prestatu behar izan zuen berriz bazkaria? Bai, beste mota bazkaria prestatu behar nuen. Eta zeinek prestatu zuen? Bo, ez dakit, ez du gogoratzen. Ez duzu gogoratzen. Zelgak edo ez dakit zer horrelakorik edo. Bueno, bazaz duzuen lekuetara, eta gero gogoratu beharko dituzu bai, erantzunak. Kaixo, bikote, zer moduz? Ondo. Eta zuek nortzu zarete? Nik Neixer Lantz eta nire ama Carmele. Eta nongoak zarete zuek? Barakaldokoak. Zuk biurri xamara dirudizu, ez dakit biurrikeriak, amaren biurrikeriak alazurea kontatuko dizkiguzun, baina entzun ditzagun. Nire ama 33 urte dauka. Jantokian dago eta preskolarei niri eta hendiei janaria ematen die. Batzuetan gaiztoak dira, baina batzuetan ez nire ama aserretzen da, zeitzatu portatzen dira. Eta gehiago gustatzen zaiona da, telebista ikustea, konkursoa ere, eta ahaztu zaio ere, supermerkatura joan eta aserretzen da nire aita. Beraz, telebista ikustea gustatzen zaizu, beste gauza batzuen artean. Bai. Eta supermerkatura joaten etzarenean bronka erortzen zaizu. Bai. Oi, ere entzun egin behar. Balasai, gaurkoan guk ez dizugu bronkari botako. Alderantziz ongi pasatzera etorri garelako. Artu lasai, lekuak. Eta relajatu. Eta zuek oso relajatuta zaudete ezta? Bai. Nortzu zarete zuek? Ni Jule naiz eta hau nire aita Iñaki. Haundi xamarra da zure aita ez da? Bai. Eta zu zein behar duzu, beha bezein besteko ala handiagoa? Handiagoa. Noski. Bueno, bazure kontuak ere entzuna ditugunez, ikusi bideoa. Nire aita 36 urte ditu. Irakaslea da, egun batean nire aita eta nire aitite joan ziren sagarrak hartzera eta sagar bat jauzi zen nire aitaren gainera. Eta este egunean nire aita kanpinean jaten genuen eta bota zuen janaria basurera. Baina gero voltatu ginen eta hartu ginen, baina gero fri hotxa zegoen. Beraz, kanpinera joan, jana basurera bota, ze soberan, ala? Ez. Aita despistatu baten, ajeak edo. Eta gero nola hartu zenuten? Ba, voltatu eta jaso. Barrura sartu, bueno, jaso. Bueno, ez, anean dia zen. Bueno. Ben xertzaitazte, da ongi etorriak denak. Eta guk badugu era berezi bat gure gurasoei ongi etorria emateko. Zein era den ongi dakizun bezala himnoa bestea. Eta horretarako gure txikiak zutitu, eta abez diezaiugun gurasoei himnoa. Despistatu, xamarra da Iñaki belarri.
Zabaldua oa pozik etorri da guraso dromora pozik etorri da guraso dromora Euskarari diozun maitasuna jarrai bide horretan Juan Carlos laguna pozik etorri da guraso dromora pozik etorri da guraso dromora Belarriak ongi garbitu aldituzue, eh? Belarria garbitu datorre zarete gaurkoan. Ba, Erne, egin denak betaurrekoak izango bazen ituzte bezala, ia. Oiek betaurrekoa baino gehiago katalejuak dirudite, eh? Oida behidatzeko era hori. Pertsonaia hauen artean betaurreko duen bakarra dago. Zein da, Zakilixut, Mortadelo ala Txiribiton? Mortadelo. Mortadela? Mortadeloa. Mortadeloa, bai. Mortadela jan ingo genuke guk, ez da? Harrapatuzkio, bai gustora. Odeietan altzaudete zue biok. Odeietan altzaudete, ala lurrean zaudete. Lurrean, ez da? Bason gokuk bazuen bere odei propioa. Zein zen? Clinton, Clinton, ala Washington. Washington. Ez... Washington, Ameriketan dago, baina odeiaren izena Clinton zen. Lasai, las, badago denbora. Hori gaina zaile zen, eh? Zaile zen, no? Son Goku zalea izan bertzen. Eta nola deitzen da Son Gokuren semea? Son Fermin, Son Bulo, ala Son Gohan. Son Bulon. Son Bulok, Ban Buloren antza du, baina kasu honetan Son Gohan zen. Wow. Entzuna besti hau. Txiki, txiki, txikia, ikusten naiz kalean. Haunditzen, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik. Asko maite zaitut nik. Politia kantua ez da? Txikia izanik asko maite zaituz nik. Nola izena zuen gizon emakume txiki-txikiak bizi ziren lurraldeak? Liliput, Txikilandia, ala Kaput. Liliput. Liliput. Jarri argia. Eta Liliput esan badugu, nor hurbildu zen Liliputera? Oliver, Gulliver, ala Ander. Gulliver. Gulliver! Gulliver zen! Erlan, zu baltzenekien? Ez. Ez, baino ama, ze azkarra dene, eh? Ze zorte holako ama bat edukitzea. Mirri eta Txiribiton futbolari buruzko eztabaida bete-betean harrapatu ditugu. Eta hoxe da zuen kultura ezaguera nolakoa den argi eta garbi utziko digun gaia. Futbola! Nola du izena Euskal Herriko futbol zelairik handienak? Guggenheim, San Mamés, ala Mendizorrotza. San Mamés. San Mamés. Oh, bete esan duzu gainera, eh? Futbol zalea zara? Ez, naiz. Ez, eh? Ba, ongi bili zara. Zer esaten duzue zuen taldeak gol sartzen duenean? Hola bakarrik, bestakin merezi duen goli sartzeak ere, eh? Nola? Horrela bai, nik ere horrela sartuko nuke. Ia, zein da futbol lehen divisioan diarduten jokalarien artean euskal golegile oparuena? Javi de Pedro, Julio Salinas, ala Abraham Olano. Julio Salinas. Bai! Inaki zu futbol zale altzara. Antzematen da, eh? Euskal Herriko hiru lehen divisioko talderik, taldeetatik entrenatzaile bakarra da atzerritarra. Nola du izena? Javier Clemente, Luis Van Gaal, ala Luis Fernández. Errepikatu berriro. Bai, errepikatuko dizut. Euskal Herriko hiru lehen divisiotako taldeetatik entrenatzaile bakarra da atzerritarra. Nola du izena? Javier Clemente, Luis Van Gaal, ala Luis Fernández.
Clemente. Ez, Clemente barakaldokoa da. Bira enteratzen bada. Lasai! Ez, errantz. Argirik ez dure ingonetan bintzat. Bikinguek nola dituzte adarrak, zue baldakizue. Horren txikiak? Ondixoagoak ez da. Bai, hoxe. Ea gogoratzen zaren marrazki bizidunetako aur bikingoen izenaz. Nola zuen honek izena. Biki, Riki, Alamiki. Biki. Nola? Biki. Biki bikingoa. Zuzena. Eta, Iñaki, hau zuretzako. Nola esaten zitzaien bikingoen itsasontziei? Badoa, erantzun posibleak. Gondolak, drakarrak, ala txalupak. Drakarrak. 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 Izen gogorra, benetan. Zuek baldakizue karate nola egiten den? Nola egiten da? Mundiala zarete, eh? Arte martzialetan oso jaioak dira ninja izenekoak, eta marrazki bizidunetan azaltzen ziren ninja animalia batzuk. Zer ziren animalia hauek? Katuak, gordokak, ala elefanteak? Gordokak. Gordokak ziren, bai! Oso biguneak eta jatorra gainera. Ninjak dordokak, bai. Eta ze animalia klase ziren ninja dordoken buruzagia? Ze animalia klase zen? Leoia, katua, ala arratoia? Katua. Ez. Gertuko animalia bat zen, baina arratoia zen. Katuaren etxai. Bai zue, gaurko galderak egin ditugu, eta oker ez banago. Irabazlean orden garbi dago. Gaurkoan Iñakik bikain atera du, Karmelek nahikoa, eta Juan Carlosek nahikoa. Beraz gure gaurko hipergurasoa, Iñaki dugu, zatoz edenakona. Batzue, markagaiuak hartatu erlantz, zuk bikain nahi zinon, ez da? Igerri da. Bueno, baizue, gure lagunek orantxekarriko dizkitzue sariak, Juan Carlos eta Karmelei superguraso txartela, oroigarriak eta konpaktoak emango dizkitzuete. Eta gure gaurko hipergurasoa Iñaki denez, Txiribitonek emango jo hipergurasoa txartela, oroigarriak, konpaktoak, eta Urdaibain eroskiren eskutik asteburu polit eta goxo bat pasatzeko aukera. Balagunak, mila esker etortzagatik, gune goxoa gurekin konpartitzagatik, eman duzu barre usazai, eta nahi duzen arte, ongi bizi! Aizue, aizue. Zue deno baldakizue zer den kutsadura. Bai. Beira, nik esango dizuet ba. Kutsadura da, giroa zikintzea, gure ingurunea ba kaltegar bihurtzea, arnasa hartzeko ere arazoak izatea. Txirri, mesedes, mesedes. Dokumentala ematen duk. Ze plasta izan, baina beti gauzak aspergarri izan behar dituk. Beti aspergarri, nik basakiat modu argian, laburrean, errexean, ikusgarrian esaten, kutsadura zer den. Ea, zer daba kutsadura, Mirri? Ba, denok entenditzeko moduan. Kutsadura da, Txiribitonek komunetik pasatzean usten duena. Kontuz, Kontuz. Nirea kolonia da, La Rosa usatia, La Rosa ez, Mirri. Irea kakosa duk, kakosa.
Niri gustatzen zaitu zuarri, eh? Begira, Mirri eta Txiribiton, hemen ditugun lagun guztiei, bost axola zaie, zuek komunean zer egiten duzuen eta zer ez duzuen. Ah, nahi baduzue, kontatuko dizue. Ez dugu behar, Mirri eta Txiribiton. Begira, ona, kutsadura itzegitera etorri gara, eta hortaz itzegingo dugu, eta gainera, kantu batez. Ah, abestuz, ba, orduan izilike hona edi, eta, abestu. Azkar batean. Kutsadura! Kutsadura edo non eraskotakoa dago eta remediatu ezean gero eta undiago lagotzerako as egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itokarria aizu ama Txeak ejario, arriskutsu izan liteke begiratzen ez bazaio. Beti puntuan izan, alako menitelako, hobe izango da eta denon osasunerako. Aixu aita, utikan zaratari, motorraren zalapartak mexederik esinori. Txergatik bixi behar, ostartean erotuta, txaila gaite sendero, konponbidea baduta. Kutsadura edo non poran, poran, pom, pom. Eraskotakoa dago eta remediatu ezean gero eta undiago laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria paper zarrak berriz erabiltzeko jasontzi urdinetan egurrik ez da beharko zagurrak alde batera eta beirak aparte jaso badaukagu zerregina hobetzeko pausoz pauso itxasoa urtegi jipoitua zabortegi erraldoia denon arten bigurtua okerrerako asena hor badira seinaleak utziko ote ditugu bixirik asken baleak Kutsadura edo non poran, poran, pom, pom. Eraskotakoa dago eta remediatu ezean gero eta undiago laguntzerakoaz poran, poran, pom, pom. Ekin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria Gero arte! Iepa! Hau da izta egin dudana, eh? Ikusi alduzu, eh? Zuneska politia, kaixo nahiara? Kaixo. Aizu nahiara, badakizu zertarako harrapatu zaitu dan, ez da? Bai. Maurain zozketa egin behar dugu lagunok, zuek badituzu poltsikoan zenbaki batzuk, eta zenbaki hoien arabera eta guk ateratzen dugun, ara, hemen dugu zozketa gailua ikusi alduzu. Zenbaki batzuk aterako ditugu, eta hoien arabera zuek bi bizikleta eskuratzeko aukera duzue. Beraz, nahi duzunean, nahiara, ekin. Ia, zenbakia. Ui. Eun eta larogeita bost. Eun eta larogeita bost zenbakiaren jabea, igo dadila korrika batean onagora. Nahi ala, beste bat, profesionala, ematen duzu, eh? Irureun eta irurogeita ama bost. Bizen baki hoien jabeak igo bitezona. A ber, eun eta laro gehita bos, bai, noski, ba, zorionak, zuretzako ala berarentzako da. Berantzako da? Nola duzuzuk izena? Jessica, omen da, talotxatuta dago. Ba, Jessica-rentzako bizikleta zoragarri hau. Disfruta ezazuela. Kaixo. Arratxaldon.
Muxua, na? Muxua? Zure izena? Esan denei. Asier. Asier, ba, Asier, zuretzako hor dagoen bizikleta politori, bai? Eta, bueno, eskerrik asko tortzagatik eta disfruta itzazuela. Hartu, hartu. Eta guk jarraitu egin behar dugu, haizue. Etxeetan zaudeten entzako ere badugu opari bat. Asteburu bat, Euro Disney, lau pertsona entzako. Bai, zer egin behar da horretarako? Postal bat idatzi behar duzue. Euskal Telebista, 9. postakutxa, 20.080 Donostia. Baina presaka, presaka, ze martxoak 14 baino lehen idatzi behar diguzu eta netor jarri behar duzuena, Klikla Telebista kantaren, leloaren falta den zatia, entzun dezagun lehen dabiziko zatia. Klikla, klikla, piztu den lebista, klak, klikla, aurrerakoa da guk jakin nahi duguna. Beraz, korrika korrika baduzu oraindik aukerarik eta idatzi guzu mesedez. Bana izue, sariak, zozketak eta guzti hori bazterrera utzi eta orain badut zuentzako sari potente bat. Ze sari den? Ba, zozketarik beharrez duena, guztiontzako izango dena. Txan, magoa! Eskerrik asko, Barakaldo. Otxo! Oida, oida, oida. Bueno, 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 bueno. Arratxaldeon. Arratxaldeon! Oida, Bakarakaldo gozazoia. Oida. Kaixo, arratxaldeon. Beno, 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 beno. Magiarekin. Zeitu aurretik. Azalpen txiki, txiki, txiki bat. Pasaden astean, joku bitxi bat ingenun. Ah, oi eukiduan, oi hartzuna. Kaletikan, jendia, txatian, txan, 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 jokua oso polita, baino, arrapatu deu nola iten dan. Nola? Beraz, denak ikusteko hasi ondo, gaur errepikatuko deu. He, kartulina txuria eta puntxu beltz bat. Alde batean puntxu beltz bat eta bestaldian, lau. Hoi dago horatu bardana, alde batean hiru puntxu diala eta besti aldean, zei! Txo, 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 txo. Baina nasko kaletik galetu jate. Txan. Ha, eta somatzen zan aritxoa ze? Oh, jontxo, bai? Bai, bai, hor muturtxo bat azaltzen da, baina izan da ustekabe bat zen eta muturra kendu. Eta berdin, berdin, alde batean, bat! Bestaldian, lau. Bestaldian, iru. Eta bestaldian, sei. Jontxo, txalo, bero, bero bat. Eskarrik asko. Eskarrik asko. Osondo. Beno, beno, beno. Beraz, magia pixat ikusteko, magia gehiago ikusteko gogua? Berriro, edio. Magia gehiago ikusteko gogua? Osondo. Barkatu laguna, izena? Beñat! Iñaki! Oida, Iñaki! Izen polita, lagunduko aldiazu. Txalo bero bat, Iñaki entzan, noski baiet! Ocho! Osondo, Iñaki. Beraz.
Oso ondo. Eba! Hoi da, zedantzen gadeu. Hoi da, txo, barkatu lagunak, baina hemen txouman edo magoa. Ni naiz, eh? Oso ondo, Iñaki. Hoi da, begia, jontxo. Iñaki, behitxu, oain aritu gara, eh? Pokerreko kartakin. Nola neska mutiak ez dute, oain digan, aski ondo menperatzen karta mota hauek, kartak aldatuko ditugu. Erabiliko ditugu, pa, gutenok etxean ditugun kartak. Saia edo paloa, ba, ezagunak ditugu, ba, bastoak edo makilak, kopak, espatak, eta urreak. Baietz, hoi ezaguna ditugu. Osondo, zerengo dugu, karta bat aukeratu behar dugu. Hoi klasikoa da karta bat aukeratzea. Beraz, esan nahiko nahi dezunean, nik behatza horrela pasakoet, eta zu esan nahiko nahi dezunean. Bai, aurrera! Hortxe, bai, hartu karta. Hoi bakarri ez dut ikusi behar, Bai, gustoko da? Lagunak, adi, Iñakik, oain, ez zenatokeren ertzean jarriko da, eta karta erakutsiko du. Zeuek isilik, eta zenbakia, eta saia edo paloa, gogoratu behar dezute. Bai, Iñaki, ez zenatokeren ertzea, osondo, eta erakutsi. Horkoa uste ez dutela ikusi? Hau da ikuslego zutxua, jontxo. Iñaki, aski ondo ikusi ez dute? Bai, etorri. Behiratu, Iñaki, baraja hor dago. Bertan utzi, eta beste multzoa gainean. Oain jendea esango du, jontxo. Bai, oain mago, oikoa den bezala, triki majoren bitartez, kontrolpean edukiko dute karta. Ez, Iñaki, kartak hartu eta banatu mai gainean horrela. Dena nastuta erabat. Oida, horrela, dena nastuta. Paripe, popa, bueno, pixkat. Gehiago nastu, nahi ezun bezala, gehiago. Oso, guazen, oain bildu pixkatzea zeren eta egunkaria erabiliko dugu. Zertarako, Iñaki, behitu laguna zarpila jartzen dute, hemen, maianen atzian. Lagunak, oso erresa izango litzake orain, horrela itea, bueno, erresa, ez dakit, nahi ba. Horrela itea, eta Iñaki kaukeratu duen karta asaltzea. Bai, baina zailagoa egingo dugu. Egunkariaren orrialdea hartu, bai, aurretik, atzetik, eta gainean jarriko ditu. Ondo, horrela, erdi. Ondo, ze, erreiz izango da, kartaz matzia? Nahiko zaila! Baina horrela zaila izango balit. Lasai, bagarrik. Magia jokoa, magia tuko egitea da. Egiteko dala. Adi, labanaz, baina ala ere, baliteke, markatxo bat edukitzea, bai? Eta ki, paperan eo zehozer, zera ingo dugu. Horrela nahiko zaila izango da. Adi, Jartzen dut, ondo? Ez dut pip... Bai. Ikusle, barakaldokuak. Hoi da, eutxi hoiari, riau! Oain bai. Adi? Soin. Iñaki! Esku eman, mesedez. Ba, maia nun dao? Nun. Hemen dao. Eta labana? Osondo. Adi, Iñaki? Esku eman. Iñaki karta ikusi du. Eta berak esango di nahi gabean, berak esango di nahi gabe, karta nun aurkitzen den. Adi. Bat. Zaila dao, Bi. Eta iru. Adi. Zeuzer pitzatuet, itxoin, Jontxo! Asustoa! Bai, zehozer harrapatu dugu. Egunkariak endu, karta bat! Eta beste guztiak, adi! Karta bat bakarrik, Iñaki, lehen da biziko aldiz. Kartaren zenbakia esan. Iru! Eta saia edo palua? Kopak? Hain gazteta kopak, karta! Iruko kopak? Bat, bi,
eta hiru Jon Andreok hiruko kopa! Bai, bai, Iñaki Biota! Mil esker, txalo bero bat! Zoaz zeure lekura! Oso ondo, txalo bero bat Iñaki entza, noski baiez! Beno, beno, Barakaldo! Urren guarte eta mil esker, agur! Eskerrik asko txibitona, zeo tarteko goxo, ba? Txer. Txer, ez izaten. Otartekoa txoriaren adela. Gurutu izue? Otartekoa txoriaren adela. Igan baratik ikiota, goe. Baina, ea. Ordeni konzerto, ea. Zuek ikusi aldu zue inoiz txoria... Otarteko aiaten. Eta txiribiton alpistea aiaten. Ai, txiribiton. Txoriek alpistea aiaten diate. Txoriek animalia dituk eta animaliek ez diate ogitarteko hori jaten. Baina badira ordea, animaliak gizakiok egiten ditugun gauzak batzuk egiten dutenak. Bai, eh? Esate baterako... Ba, kitarra jo, tangoak dantzatu... Popi, ambulantzia mesedez, txirri burutik egin da dago. Edo mozkortuta etorri zeko, Oskar. Te, enago burutik eta... Enago mozkortuta mirri eta txiribiton. Nik ezagutzen ditut, ba, kitarra jotzen duen tximutxa bat, tangoak kantatzen dituen zera arkakusoa, ba, ezagutzen dut ere uritxo bat osondo kantatzen duena. Bai. Gizakiok ere batzutan animalien gauzak egiten ditugu, eh? Bai. Txiribiton ikustea besterik ez dago. Ikusten, astuaren ostiko eman ditu. Enitzen horretaz ari, Mirri eta Txiribiton. Begira, zuek ere gainera ezagutzen dituzu, eh? Esan ditudan hoiek kantu batean azaltzen baitira. Ai, noski, animalien kantak izena duen abesti politeder batean oso martxosoa, Pepe Artola zenak egindakoa. Zuek ere, abestu gurekin eta dantzatu. Atera dantzera denok. Hori da, dantzatu gurekin batera eta pasilotan ibili, lasei asko. Animalien kantak! Erdian zuten beren funtzioa egin, zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jende alaja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jende alaja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, baduta zilarresko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada aixakar, Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertu bakera.
irabazteko garaie! Bizkaian jarraituko dugu heldu den asten ere, baina Barakaldotik bagoaz Barreusa hartuta, Durangora hain zuzen ere. Beraz, Erne bertakoak eta Erne beste guztiak ere heldu den astean telebistaz bada ere elkar ikusiko duguta. Ongi izan. Agur. Hemen utzita gure adiskideak, hemen aurretxo eta gurasoak. Hemen barra algara eta irriak, Barre busa hartuta bagoak. Agur. Thank you.